Asun Zuloaga eta Javi Escudero izenok entzunda, askorentzat ez dira ezagunak izango, baina behar bada bai diktadura eta transizio garaietan Bilboko Berdez Liburu Dendaren kudeatzaileak izan zirela esan ezkero. Gaur Loraldia Festivalak Berdez Liburu Denda omendu du Arriaga antzokian. Liburuak saltzeko leku bat baino gehiago zen Berdez izenekoa, Zuloaga eta Escuderok hartu zutenetik. Liburu dendak ate bat zabaldu zion euskal kulturari eta euskaltzaleen bilgunea bilakatu zen. Gu ginela itsaso zakarrian galdutako txalupa bezala, Berdez izan zen portu bat segin bat. Gaur Arriagan hainbat lagun batu dira omenaldia emateko, gogoramen asko dira astu ezinak. 1977 urtean Batallón Basko Espainol taldeak lehergailu bat jarri eta erasoa jasan zuten liburu dendan, garai hartako gogoramen latzak, baina goxoak ere bai. Orduan izan zen beste ate bat edo beste ikuspegi bat, beste leio bat, eta orduan izan zen mundu bat irikitzen zen netzako. Eskerrak emanez, esku eta bihotz zabalik ahaztu behar ez dena betiko gera dadin. Euskal libururik funtzeskoenak ere nire euskal libururik printzipalenak han Berdezenian erosiak ditut. Lehen bizikoa, Xabier Peñaren euskera metodua. Hemen Korreo kalean zegoen Berdez liburu denda ateak itxi arte. Orain Loraldia jaialdiak gurera ekarri dau barriro, betiko euskal kulturaren ikurra izan dadin. Berdezek bazuen euskal kultura babesteko errezeta, beste garai batzuk helduko zirelakoan eta orain heldu direla, euren gogoramena babesteko borondatea adierazi da gaur Arriaga antzokian. Edo eskribitzen badauztazu badakizun onagoa.